Eta orduan, hirugarren atal honetan esaten genuen komunikatzea, ez? Behin ja jaso dugu informazioa, filtratu dugu, egin dugu dena, ikaslentzat, webguneak bilatu informazio interesgarria, egin ditugu, edukiak sortu ditugu, eta hirugarren atala izango litzateke, ba, komunikatzea hori, horre komunikatzea, teknologia bitartez, eta hori. Orduan, hirugarren atal honetan, izango litzateke, eta bai, ja, adintxeago pasako ditu, ze bestek dira gehiago egiten ditugunak, ba, adibidez, ikasle bat gaixo dago, ba, igual, aukera ukiko genuke Skype bidez, bideokonferentzia bat egiteko, edo horrelako zerbait ez, teknologia bitartez, ba. Edo, erresago izan litekena, ba, bueno, aukera hori eukitzea, teknologiak ematen diguna, eta askotan aipatu dugura horregatik ez luzatuko, ba, informazioa eta edukiak partekatzearena, partekatzea saren bitartez, partekatzea, bueno, guk partekatzea egiten dugu askotan, baina nola egiten dugu komunikazio hori korreoz igual, eta gero, ba, bueno, bira ze PowerPoint interesgarria etopatu deten, eta bialtzen diozu bati korreoz. Eta gero nahi dezunen hori, bialdu ziaten ba, edo link bat, edo PowerPoint bat, interesgarri eta ordun. Ordun daude modu, ba hori lehen esaten gendunak, modu balezko modu batzuk, eta beste batzuk, ba sofistikatu xiagoak, konpartitzeko informazio hori. Gero, ematen dutena da, komunikazioa talonetan, ba, ez hau zebali madezue, Google Docsen lan egin bali madezue, badakizu ematen du laukera, zuzentzeko ikasleari, komentario bat egiteko, eta gero, ez dakit erabiltzen dezuen, baina ematen du, nik esaten diet beti, esaten nien ikastolakoi, egiteko gauzatxo bat. Nik ziurtatzeko nire iruzkinak irakurriak zituztela, ze horta ez dezu pasatu behar denbora iruzkinak egiten gero beraiek ez ikusteko. Ba, orduan esaten niena da, markar como resuelto edo hori ebazteko, ez? Hori ezagutzen duzu aukera hori, ez? Orduan, zuk egiten diozu komentarioa eta gero esaten dizue, ba, resolver. Eta orduan ja iristen zaizu zuri mezu bat esan, ez? Ba, ja irakurri dula ikaslek eta nahi bali madu ikasleak zuri zerbait esan nahi bali madizu, ba, hori idazten du eta baita iristen zaizu korreoz, ba, berak idatzi duena. Eta gero baita jakin beharko genuke, besteak beste, netiketa zer dan. Netiketa ez zaun egiten zaizue terminoa? Da, etiketa, baino sarekoa. Hau da, ondo egoki edo modu egokian edo erantzutea jendei edo komunikatzea, eta bar. Eta hor dut, ba, bueno, hemen dauzkezue, ba, holako, adibidez, badakizue, normalen jende askok daki, baino, badakizue, maiuskula zidazten balin badezue saretan eta bardala karrasi egitea. Ba, orduan hori, ba, horrelako gozak dira netiketak. Edo adibidez, korreoz bialdu behar badezu zerbait, pixo handia daukena, dokumentu bat, ba, zabalera ez balin bauke oso handi edo abiadura eta bar, ba, dauke gertatzea, ba, izurratu iten diozula ordena gai, zabaltzen duen etzaizu egin izgertau, igual juten zatela eta ez dala zabaltzen, eta bar, ba, bueno, kortesiazko arau horiek, ez, ba, bueno, ba, esaiozu, ba, hau PDF honek pixo handi dauke, eta bar, edo, adibidez, norbaitekin saren edo e-mail bat bialdu behar badezu, ba, gutxinez agur eta kaixo esatearena, ez bakarrik botatzea bezuet, guia sartzen gara, tita, eta benga, bueno, ba, horrelako arau batzuk, netiketa ere, ba, Europako markok komentatzen du, interesgarri izango litzatekeela, netiketa, eta gero, identitate digitalaren kudeaketa. Hau oso importantea ere izango litzateke. Jakitea, ba, sarean uzten dugun guztiak arrastoa uzten dula, oso zaila dela ezabatzea, nahiz eta guain Google-ek botoitxo bat jarri duen entzungo zenuten ez, notizietan da hori derecho al olbido, ahazturako eskubidea, ba, Google-en topatzen bali behar zuzerbait ez dezuna nahi zutaz, ez da natxegina, ez dezuna nahi azaltzea bilatzaietan, ba, badaukeu aukera, ba, esateko kentzeko. Bai, bueno, azkenen ez da kentzen, toki originaletik, jatorrizko tokitik, bakarrik egiten dena da, ez desagertzen da bilatzaietik, baina hor jarraitzen du edukiak. Orduan, oso, azken finean da, edozein gauza igotzen deunen, mugikorrean daukegunean edozer gauza, ze mugikorrean eukitzea argazkiak, informazioa ez dakit zer da, iaia sarean eukitzea bezala, iaia. Ez balima daukegu ondo konfiguratuta, ba, konfiguratu beharrekoa.
Ba, hoiek denak egiten dute identitate digitala. Eta batez ere oso oso interesgarria da ikasleen partetik jakitea dena, ze gero, ba, gaur egun lanbila eta doanen, ba, ja, ikerketak eta eginda daude, ehuneko ehunen lehenengo gauza behiratzen dutena da, ze tituluak eta hori jasotzen dituzte, kurrikuluma jasotzen dute, eta orduan kandidatuen interneteko presentzia begiratzen da. Ze argazkik, ze arrasto digitala utzi duen, ze komentarioak Facebooken, interneten, sartzen dira askotan, zeka, bueno, hori dana da, konfigurazioa interneteko. Orduan, hau oso oso importantea da, ikaslek mugikor bat duten momentutik jakin beharreko gauzak, ez, konfigurazioa eta bestelako gauzak oso oso importantea da, ba, dituen implikazioengatik.